Kirola eta elkartasuna uztartu dituzte Amurrion. Igande iluntzean abiatu zuten 16 ordu Babion non-stop ekimena. AEFAT fundazioari emango diote egitasmoan lortutako dirua. Erronka da 16 ordu jarraian Babio mendira igotzea. Eta orduro hemendik Amurrioko enparantzatik jendea hasten da korrika oinez edo nahi duen bezala, zimar txekao edo mendi tontorra heldu eta gero jaitsi berriro ona. Gutxi gora bera dugu 200 lagun, baina uste dugu gaur jende gehiago hurbilduko dela ona hori erronka egiteko pres. Astelen goizera arte egon ziren parte hartzaileak mendira egotzen. 11etan aldiz Babioko igoerari eman zioten paso. Ehunka lagunek parte hartu zuten Amurrio Trailek Monte Solidarios elkartearekin elkarlanean egiten duen ekintza horretan. Mendeikako bizilagunek panel informatiboak jarri zituzten ibilbidean barrena, herri Amurriorekin konektatzen duen bidea konpontzaren aldarria jendarteratzeko. Eguerdiko 12 aldera iritsi ziren herritarrak tontorrera. Antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Erronkarena bai izan da izugarria, hasi zen talde artean egiten planteatu genuen gu taldean egiteko, baina bueno, ikusi genuen jendea zegoela prest egiteko eta izan da izugarria. Egonda arratsaldeko 6etatik aurrera kriston jendea, gero gauean ja jaitsi da, baina ordu guztiak izan dira egon dira betetak eta izan da ona, hemen egonda gau osoan jendea ere animatzen eta hori eta izan da izugarria. Ez dakigu zenbat dirua aterako dugun, baina ba, uste dugu izango dela asko, zeren egonda kriston jendea, kriston herria eta gaur aurregita laueko ekintza ere izan da mundiala, aurtengo bai hirugarren edizioa da eta gero eta jendea gehiago hurbiltzen da eta oso posi gaude. Azkenean herrian ja jendeak nahi du 24ean ekintza hau egitea. Ja dago como jarrita ja urtean eta jendea hitz egiten du, jode egin behar duzue aurten ere zerbait no seke eta Monte Solidariosekin pues lortu dugu egitea hau. Posible egitea ametsak betetzea, osea que kriston eguna, gabonak hasteko kriston eguna. Osea que oso posi gaude. Monte Solidarioen partetik igual 30-40 lagun elkartu gea aurten ere. Eta bueno, bera aipatu den bezala, 24 abenduak 24 nere egutegian ja markatuta dago, ze pasan urtean oso hunkigarria izan zen eta aurten berdin. Osea, etorri gera lagun orabide barra, gehi bi aulki. Eta hori, oso hunkigarria izaten da. Urte amaierari horrela maila ematea, ez? Azkenean mendiz ibiltzen gea eta hoia da pixkat urteari amaiera moteko eta oso gustea zait zerbait gehiago. Hori da. Hori oso giro polita sortzen dela, hori badakigu eta bueno, ematen du gogorra dela aulkia mugitzea, baino denok artean egiten da oso errez eta gainera, bueno, Amurrioko jendea, bueno, kristona da eta oso gustora, urtero bezala. Gainera urten herri eta egin diguzu azkarregi igotzen ari ginelako, beraz txisten artean eta abiadura hartuta, gora!